Humor ingelesa esaten dio Martinek horri. Antes los terrenos llegaban hasta allí. Hori ere, sorgina bezala beti esaten du eta esaterakoan Ibaiaz bestealdeko San Luis klinikari atseginak ez zaio ahazten eraikin zaharrak eta lur zailek bere aitonari lapurtuak direla jakinaraztea. Ideiak lotuz, klinika aipatu duenean analitikaren emaitzaz galdetu behar diola gogoratu zaio Juliari, horren animatua ikusita. Agerikoa da onak direla. Galdetu egin dio. Hori dela eta, eman al dizut analitika? Momentu desegokian apika egin dio begiratua froga. Erantzun ordez, osasun kontrolei buruz mintzo da ironikoki. Gaixotasuna nahikoa negozio ez denez, prebentzio armatu dute irabazia gehitzeko. Hori da Martinen ikuspuntua, eta Amerikar bat dator. Zenbait prebentzio programari esker saihestutako heriotzek konpensatzen ote dituzte, dio. Osasun oneko jendeak alferrik pasatzera zaizkio nekea eta urduritasuna. Atsegina izan nahirik esan du ziurrenik. Juliak bere aldetik jendea errutinazko kontroletara ohitu egiten dela dioenean ere bat datorren. Beraz, zeharo diplomatikoak dirudi. Maister Amerikarra gabe biak bakarrik baleude esango lioke, inguruko emakume gehienek bezala, normaltasunez onartzen dituena aldian behingo azterketak. Berak medikuarengana joan behar duen bakoitzean harrapatzen duen adineko histeriarik gabe behintzat. Isiltzea pentsatzen zuen arren harri datorkio gogora, besazpia ukitzeko egiten zuen keinu hura, eta urdurigarriak sintomak direla esan du, ez kontrolak. Amerikarrak orduan Martinengana, pero usted no tiene ningún motivo de inquietud, espero. Of course not. Eta ustezka ez hitz egiteko eskatu dio neskari hain zaharra ote da?